Loretxo, zer gertatzen zaizu? Ez, mesedez, zergatik zeunden, bart aurren pozik eta gaur horren triste. Ez da, Astoren puzkerrengatik izango, ez da? Ne, ozono geruza nire puzkerrek zulatu dutela esatea baizik ez zaizu falta. Eskerrik asko, Sator. Ez duke gezurrik esango. Zer gertatzen da ba? Gure Loretxoarenak egin du. Ez da posible. Zure begiko makarrek ez dizute Loretxoa ikusten uzten, ala. Agian lo dago, goizetan guztio ikostatzen zaigu esnatzea. Itxon. Baina zer nahi duzu Loretxo susto bat ezin, ala. Astronautari iratrailoa belarria jartzen dio danean, salto bat jaikiten da. Loretxoa astronautarekin konparatzea ere. Agian abesten baldin badiogu. Sator jatori ikusirik, lorea ezen bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Zu kantu hori ezagutzen? Lore, lore, maku, maku, lore, lore, maku, maku, lore, lore, maku, maku. Ze? Kantutegi erren pasatzerela? Enekoren burutazioak ez du bere soprano ahotsarekin lorea berpiztuko duela sinetxi. Ura botal diozu, Sator. Enekori? Enekori ez, Loretxoari? Ai, gaixoa. Ea. Torietan pizkatxo bat. Holaxe. Venga, polita. Berpiztu da mila esker, nerea! Maitasunez zaintzen denak. Gehiago irauten du? Maitaten zaitu dalako, kantatzen dizu zuri. Eneko! Lorek ura neurrian behar izaten dute, Zer dio zuri? Ba, horrela kantatzen jarretu eskero. Sekulako zaparra da botako duelako.